Bideo hau sortu zen, ikusi genuelako jende asko zela plazara inguratzen zena errebotea ikusteko asmotan, eta plazara etorri, 3-4-5 minutu iraun hemen eta esatezula, haze joku bitxi ikusi egun zurietan. Eta gero ezer ulertu gabe, joaten zen, eta hor bukatzen zen errebotearekin zeukan harremana, ezta. Eta hori segura asko jende askori gertatu zaio, baita ere neurri batean ez degulako behar besteko aleginik egin jendeari azaltzeko garden jokua eta bar. Eta orduan, formula baten bila pentsatu genuen bideo didaktiko bat egitea. Esate arresagoa da, baina konturatu gara egin ahala bideo didaktiko bat egitea oso gauza konplexua dela, eta ez dakigu zenbateraino egin dugun horrek badaukan didaktikotik. Bideoa bada, baina zenbateraino lortu dugun hasiera nahi genduen hori ez dakigu. Kontua kontu, gure asmoa eta gure helburua da bideo hau ikusten duenak errebotea ulertzeko gako batzuk edo oinarri batzuk ulertzea, jabetzea hortaz. Eta beraz, gero, bukaeran, galdetuko dizuegu, ea, orain ulertzen dezuena baino, hobeto ulertzen duzuen errebotea bideo ikusita. Hori da, gaurko galdera nagusia. Bideo hau herritarrok egin degula, ikusiko dituzuen pertsonak, gora agertzen direnak, eta bideo egiten aritu direnak, herritarrak dira, neurri handi batean, eta horrek uste dugu badula berezko balioa ere. Beraz, pixkat urduri gaude, eta hori esaten dute estrenaldi guztietan, eta orain gustatzen zaizuen, 15 minutu irauten ditu bideoak. Prest gaude, zalantzak argitzea baldin badaukagu behintzat, argitzen saiatzeko. Nerire bai, Zubietarra izan eta hainbeste aldiz errebotea ikusi, eta neonek ere demora asko pasadetu lertu gabe, eta askotan lotza pixkate bai da galdetzia. Ez Zubietako izan da errebotea nola dan ez dakikela. Egia da, jokuak badu bere komplexutasun hori, eta nik animatuko nizueke ulertzen ez zuen guztia galdetu. Ez da lotzatzeko, badakigu, errebotea Zubietan betitik hemen da hola, hemen izan dudala, baina ez da ere askok ez dute izan, ez dugu izan, nik bai izan dudet eta ez da jokatu, baina aukerare ez dugu izan jokatzeko, ez da izan du, o egoeran gatikan, ez gea hainbeste gerturatu errebotera. Baina ni uste momentua dela, gutxinekoz galdetzeko, jakiteko eta zalantzak gelditu dien guztik galdetu, lotxipe. Nik emozio handia dela, ziratu bukaeraino, oso emozionatu zaio nahi. Hori bakarrik, emozio handia zaititu. Nahi iritu zait bideo oso ondo inda daola. Nik ez nekin gauza batzuk ulertitut, adibidez, arraia nola itezan tabar, eta 15ak, oiek ez nezkizkin, eta bideoari esker lortu ditut harrapatzea, eta eskerrik asko. Nuke berriro ikusi. Gauza batzuk harrapatitut, baina beste gauza batzuk ez. Eta hortaian, aurrengoak ez ditut harrapatu berriro. Orduan, edu nahiz, batzuk bai, baina niretzat, adine izan dike. Berriro ikusi berretazte, baina oso guztua ikusi, eta, behin ikusi da, zuek esan dezuena, ez? Bilarreko aukere auki eta galdetu, eta oso interesgarri eritu zaitu. Osea, gauza batzuk harrapatitut. Eskerrik asko. Oso ondo azalduta eta montajea oso esplikatibua eta ez delo ezin jo. Eta niretzako ere gauza batzuk argitu dizkit. Beti hor behi da duten ginen. Guai muitu izkile bandera da. Baina horretaz aparte, eta pixkat, beti kritika konstruktibo. Zera, kintziak eta pixkat zalantzak ez noiz izaten den kintziak.
bideo ikusitak, ez? Batzutan pelota arrastakak juten dek, gelditzen ditek, edo ez da gelditzen, potia nunin behar duen aurrena, ez da niko pixka zalantza batzuk behar zizkitela egin. Bai, bira, hori galdera hona da. Hor, nik uste nahi gabe ere badauzkagula eredu batzuk segurazko antzeko beste jokoetatik ikasitakoak, eta adibidez tenisaren eredu hori daukagu, ez? Tenisean beste aldera pasatzeak esan nahi du sarez gainetik pasatzen dela pelota eta bote ematen duela beste eremuan, eta bueltatu gabe geratzen bada, garbi dago, kintzea zenek egin duen, ez da? Ez dago zalantzarik. Errebotean ordea, sare hori giza sarea da, eta beraz horrek esan nahi du sare zuloduna dela. Hau da, alegia, pelota arrastakare pasa daitekela batetik bestera. Bueno, araua oso horretxa da. Araua da, pasatzen bada, arrastakako pelota, botatzen duen horrek egin du tantoa. Beti. Pelota bota arrastaka, eta beste eremura pasatzen bada, botatzen duenak tantoa egin du. Orduan, hurrengo galdera da. Eta tanto hori, zer da, kintze edo arraia? Bueno, izango da kintze, baldin eta hiltzen bada sakeko eremuan, edo barneko eremuan. Benetan zorionak parte hartu duzuen guztioi, ustez, kriston emaitza polita gelditu dela herrian izenian, gelditzen den zerbait izango ala irutze zait, eta zoriondu nahi nizuen zentzu hortan. Eta pixkat deigarri intzait, eta balorian jarri nahi non baita ere, pixkat bideoan iten den alegina batetik, izkera ere zaintzeko, ez da, kintziak, arraiak, hor pixkat egin den ariketare, ustet, jasota gelditzia importantzia irutze zitzaidan da, ustet hor kriston alegin egin dela eta balorian jartzea. Eta baita ere pixka nola bilatu da emakumezkoen presentzia, ez da? Askotan, ez gaudelako dituta ere plaza honetan emakumezkoa jokatzen ikustera, eta bideoak ere erakutsi du hori, eta izan da dira ere motibo edo etorkizunean jokatu nahi duenarentzat, ez dakit, motibagarri edo bideragarri. Eta, galdera batekin bukatzeko, ez dakit, bideo hau ikusita ja joku arau guztiak barneratuta bukatuko ete, baina behintzat ea nunbait zintzilikatzeko asmori badezuen edo bideoa nunbait ikusgai jartzeko asmori badezuen. Eskerrik asko. Berez horixe da asmoa, oraindik ez dugu plataformatara igo, YouTubera pentsatzetik goko degula, baina asmoa badaukagu YouTubera igotzeko, eta helbidea ez dakit zabalduko dugu, denon eskura jarriko dugu, eta ez dakit ustetan emiren izan dela esan duna, behin bakarrik ez behin baino gehiagotan ikusi beharrekoa dela, eta hori ulergarria da, eta horrengo da denen eskura, eta beharra dina aldiz ikusi, herriaren osotasunari begira balio erantzi bat. Gauzatxo esaneak, pelota elkartekoak, deno zubietarrak, eta baina gurekin dago baita ere Malen Aierbe, kaso Malen, Malen ez da zubietarra, zubietarekin harreman estua du, eta Malen hemen egoten arrazoia da, Malenek egin duelako kartelaren diseinua. Ikusi dezue kartela ere saiatu geha ez egiten ohiko kartela. Atzera begirako kartel bat, baino aurrera begirakoa nahi genuela, pixka berritzailea, pixka bat, errebotean etorkizuna ikusi nahi genuela hor, eta, Malenek ikusi duzu oso lan polita egin du, eta igual nahi duzu Malen azaldu pixka bat zure kartelaren. Lehenik eta behin eskerrik asko eman zeniaten aukeragatik, eta pixkatzuk esan bezala hoxe da bilatzen nuna, ez? Kartel berritzaile bat egitea, betire errebotiak biltze ditun kontzeptuoik azalduaz, batetikan talde kirol badala, eta bestetikan taldekide desberdinak, funtzio desberdina betetze duela, eta gero zubietako errebotean eguna danez, pixka zubieta irudikatzeko ere, plaza hontan nahiko bere izgarri da, zuhaitzez inguratutako plaza irudikatu nahi izan nun,
Eta nik uste, beste batzuk esan duen bezala oso aberasgarria izan dela gaurko bideo dokumental hau ikustea, biharko partidak ere gehiago gozatzeko eta hobeto ulertzeko. Bueno, eta bi aipamen bukatzeko, nire aldetik behintzat, hau ja gauza aritzi eskerrak eman nahi dizkiot, ordu pila da pasa ditu gizajoak hau egiten. Egia esan da baldintzak ere, lehenbiziko egunean geratu ginean ebila zizun. Orduan, badakizu ez ezailan berriz ere egoerak erreproduzitzea. Orduan, bigarrenean ere geratu ginean baldintzak nola lakoa ziren, baina nola betxe lortu gendun. Eta gero montaje lana oso komplikatu izan da. Eta iaia bukatzeko, esan nahi nena zan, badagoela pertsona bat, badakizue errebotearen iraupena ez da erresa, baina bada pertsona bat azkeneko urte luzeetan aritu dana hemen Zubietan erreboteari eusten, eta askotan gainera esango nuke aldemenean gehiegizko laguntza gabe, beti dago norbait laguntzeko prest eta baina nolabait berak eraman du euste horren lidergoa, ezta? Eta hori da Mikel Bengoetxea, eta eskerrik asko Mikel, eta lako loraldi bat, ikusten dugu plazan, niri asko gustatzen den irudi bat, eta da jostatzen jendea pelotan, errebotean edo joko garbian. Eta jostatzea da kirol hau ikasteko eta kirol honetan trebatzeko modurik onena. Entrenamentuak egin ditezke astean behin bitan, baina azkenean plazan jostatzea, plazan ordua sartzea hori da modurik onena. Eta momentu honetan ikusten nahi geha, eta horrek izugarri pozten gaitu, Zubietar gazte batzuk hasita daudela ja errebotean edo joko garbian jostatzen. Eta plazara etorri eta ikusten da jendea xestoak hartu eta xestoan ari dela. Eta beraz hori oso pozgarria zaigu. Eta oandik eta pozgarriagoa, pelotan ari diren horiek ez direlako mutila bakarrik. Pelotan ari diren horiek neskak eta mutila direlako. Beraz, hormen bideoan Mirian asaltzen zen, Mirian Arrillaga, eta Mirian ez dadila pelotari bakarra emakumezkoa Zubietako ekipoan arituko dena. Etorkizunean seguru, etorkizun hurbilean gehiago izango direla. Beraz, honekin bukatuko dugu.